Kaixo eta ongetorriak beste egun batez hemen gaude Ur eta Lur saioarekin. Gaurkoan saioari hasiera emateko Amaiurrera joanen gara eta bertan Sat Aranean Miel Jose Aristiak esne sektorearen inguruko balorazio bat egingo digu eta esne sektoretik Oio sektorira salto eginez bigarren atalean Mikel Altzuartekin egonen gara, berak Dutarimuno izenarekin, arrautz ekologikoak ekoizten ditu eta berarekin pixka bat ibilbidea aztertuko dugu, bera hasi zenetik orain arte eta pixka bat nola saltzen dituen arrautzeak eta azkenik saioari amaiera emateko Nafarroko Gobernuak Elizondon duen nekazaritza eta abeltzaintzako bulegoan Josu Sarobe albaiteruarekin pixka bat ardien identifikazioaren inguruan solastuko zaigu, pakeko diru laguntzak jasotzeko ze egin beharrak dituzten, nola identifikatu eta zenbait gomendio emango dizkigu esan bezala Josuk. Saioari hasiera emateko Amaiurrera etorri gara, Sat Araneara, ikusten duzu gure gibelkaldean esneko behia direla, eta nire ondoan Miel Jose Aristia, Sat Araneako bazkidetako bat, eta Miel Jose urtea eharkia hasia dugu, eta beti ere, esne sektorea azken aldian nahiko zerresana ematen ari da, baita ere, gure zonaldean jendea jakingo duen bezala, ustez zazpi bat abeltzainei, danonek esnea biltzeari utzi dio, eta bada hor burrunda bat, eta ezakite zure kasuan pixko bat zentratu zorokorki esne sektorean nola hasi duzu zuek urtea? Urtea hasi dugu, galde urtea, gantzen pixket urtea tendentzia pixke behitin zuen prezioa, eta urte ondarrati diru pixket rekuperatiko dela pixket, azkeneko bizpiriletetan indu. Baina, alaberian ere ikusi dugu ja pensueke tendentzia bat goiti du. Eta, gure sektoria, momentu enten nahiko erranduzun bezala joa dago bastante. Danonek azkeneko abisoiekin abeltzain batzuk utzi behar dituela biltzetik eta hola, nahiko krisialde larrien dago gure sektoria. Eta ez dakit, hor dago gero bultzatzen nahi dire inondik ere barra-barra da bilena sori alde hortan inbar duten behitaldeekin, eta hor, pixket inkomprensible ez duzu ez dakit nondik atera ez. Hemen ez dutela behar errate dute berriz, eta bertzatzuten berriz erraten nahi dira esne gehiago behartu zela, behi gehiago patzeko ez. Orduen, gure sektoria nondin dagoen, gero eta nola harri nuken incertidumbra gehiago dugu ez, egirran. Zuen kasuan, zuek kaikuri saltzen diozu esnea, eta kaikuren barruan, kooperatiba da ere, eta pixot estabilitate bat baduzu, ez? Behintzat zigurtasun bat zuen esnea bilduko dela, prezio nahiko duinean, baduzu hori, lasaitasun hori, ez? Momentu enten azkeneko urte pare bat hor damazkigu kaiku, dakizen bezala entregatzen du esnea gehiena, ia eguneko latonoita marra merkadonak ematen dio, eta merkadonak indu abeltzaini bultzatu bastante, prezio onak aidiepatzen, bertzea baino gehixo momentu enten, eta momentu badirurinez merkadonak ero baino baduela demanda, eta nik uste igual esne gehiago beharko duela, eta momentu guk entregatzen dugule segurtasun horren gabiltza ez. Zuen ustiategia, zuen esplotazioa aurrera eramateko, beti ere esaten dena, saiatzen zarete, etxean posible denean, bazka aliketa hoekina ikia, gero behar dena kanpotik ekarri ere, mezklak iteko, baina kanpoko bazka hori ere ez dago zuen esku, ez? Askotan badakigu, egoraldiak agintzen du, sasoia nola heldu den, eta ezakit, hor ere, suerte pixo izan behar da, ez? Dudik gabe behar duzule, ez? Azkenen gaineko remanatzen dago, hau niz gauz nola tratzen diren, eta gure kasuan gehiago, ez? Hor izaten dugu hiletatzuk maiatza, ekaina izaten da nahiko kritikoak, non behar dugun bildu urteko bazka gehiena biltzen da hor, eta aliketa hogeen bildu ardena, ez? Eta hor uraldiek dudik gabe lan egiten duela, eta bera manatzen duela azkenian, ez? Eta pixket gu horri behira igara, ez dakit, ez? Negua nola joan da bestela, ez dakit, hotz xamarra, ez dakit zuentzako ona, bela gaientzatona. Nik uste negue txarraztu lagan, ez? Lehemiz hartan idor gantzuen, nahiko idor, gero, hotzak eta manduela fuerte.
Bueno, nik igual agian ez dut errain, baina pentsatzen dut kasik idorregi bezala gandela, ez? Uria unitzik ez duin, botatu bai, egun aldana bat, baina alara ikusten dire oraindik eta turria uniz eta denan beharren daudela, ez? Orduan, agian igual lur pixki geixo balin bezagon omendik gainetan hauek izan zela, ez? Baina, bueno, bertzeize, nik ez dut gusten negu txartxarra, ez? Kanpoa bastante ongi dago. Amaiurko paraje hauetan, zuek egia esan eguraldiak laguntzen duen ikan, korte deixente eman izan duzue, belagi batzutan, bost bat kortere iritsi zarete igual, ez? Bai, zenbait urte, puntualki urte batzuta jatu gara, bost korte matera, ez? Behazte urtean, iru lau maten dire, iru maten dire bastante politeak onak, eta laugarna bat ematen dugu benpin udo ondarrera dia, belaiak eta pixketea garbitzeko egin bat, ez, sorua handi samarra izaten da, eta, garbitzen duzu, eta ero, gure abonoak eta botatzeko, garbi elitzeko belai, ez. Zue ja esperientzia baduzue, sat, honetan, ja ongi moldatzen zarete, eta ja badakizu, ez, behiko purua zenba bazka behar den, tamaina gutxora bera hartua, ja, ez? Bai, gu egierran ezkara unitzik handitu, baten pixketa handitu gara, baina gutia handitu gara, sartu ginen ezket, eta nahiko kontrolatu dugu, zenbat bezka dugun, zenbat jaten dugun, eta non ibiltzen garen, egierran nahiko kontrolatu dugu, eta dugun finkekin, moldatzen garen dugun piezoiekin, eta hori momentuen soriko lasitzen dugu. Kuotak kendu zirelikan, beti ere kezka bat sortu zen, badirudi, pixko bat lasaitu dela, ez? Kezka hori ikusita gauzak ez direla gehiegi aldatu, eta zuen kasuan Kaikuren lasaitasunarekin ongi zaudete, baina zer nola ikustu duzu kuota horiek entzekin da asko aldatu da gauza, edo zer esaten du jendik? Aldatu honik ez da aldatu. Tranquilo, lasaitu denik ez dut erain, nik uste gero eta kezka o beldur gehiu izin den, ez? Erranatzu duen bezala, hemen zenbait utzituzten bezala, eta jotzen delako industriak eta beitei handia otra, eta albezen handiek, eta zenbaitzut animetzen dabe doblatzeko ben beitaldiak, ez? Orduan, kuota momentuen bere denborean erran bezala, tora ere onurik ez du, ez? Denboratez, garaibetez, jarri zikutelaiko kuota honen bertzetatra, iruditzen zaiku, arron txarra zela, ez? Baina oraik kenduten ikuste txarra hoden. Eta gauzek, Europa mailan aizen bat da solasian ja, eta ikusten da zinez hoi, ez? Handiz hor esne produktoriak handire goiti, esportazioa gatu zuze, Holandain kasuata, eguneko 28 gehiago induen esportazioa atera goiti, eta baita Alemaniak edo intuztenak, eta ero Inglaterra aldi hortan bai, ez? Ikusten dena, eta orduen hor ikusten kuotak onurik behintzat onjokoan, ez? Eta lasaitasunik ez dugu batek hartzen, ez dugu txore. Badire lehen aipatutako famili edo esplotazioa horiek, danoneri esnea saltzen ziotenak, badirudi buia da, ziurtasunik ez dugu, baina Kaikurekin akordio batera iritsiko ote diren, eta behintzat, beraien behien esnea bilduko dute, baina azkenan hori da, ez? Edozein ikuiutan, edozein esneko ustiategien atzetik famili badago, bizi badago, eta gogorra da, ez? Gogorra da beti ere pendiente otea, edo ari batetik zintzilik egotea, ez? Zuek lana profesionala zarete, baina ziurtasunik ez duzue. Bai, ongi aski esplikatu duzu, ez? Hola gaibiltze, horte bizi gara eta egierran bizitzeko horte gira arronta ari betean, ongi ari betean garela, ez? Momentuen guk lasaitasun puntu badu Kaikun garelako, ez? Eta erranduzun bezala, abeltzaino iduridu Kaikuk hartiko duela esnia, ez dakite kondizionetan onolain dute, baina bildiko dutela, baina azkenean, karo, handiz gauz erranduzun, guk profesionala gara, lanian itzen gara, biziko ostia gero eta hoitia bai, eta gurire ez pentsa goratzen dugutena bizi alaberian. Hortik atratzen duela jornala, baina egeran badugu beti kezkoi, beti hor dugu. Horrelaxe, berriz ere udaberri parte hortan bueltatuko gara, solastuko gara zurekin, eta ea gauzak mintzat itxaropentsu ikusten diren, eta sektorea pixo bat indartzen joaten den, ez dakit administrazioak nok sartu beharko duen esku guzti honetan, eskutatik ez joateko, baina zuek segi zuen martxan, buruari buelta hundirik eman gabe, eguneroko lan hori ongi egin, eta disfrutatu zuen lanaz posible denean. Eskerrik asko, Milo Joxe eta ondo ibili. Mil esker zuei, bezalde arte.
Bigarren atal honetan, Mikel Altzuartekin gaude, badakizue beraia urteko adreila bat, oiuekin lanean dagoela, Dutarimuno arraultzak ekoizten ditu, arizkunen, eta beti ere ekologikoan. Eta bueno, Mikel, holaxe da, ez? Azkenean proiektu bat hasten delikan, hasiera kostatzen da, baina gero behin hasi ezkero eta martxa hartu ezkero, urteak segidan pasatzen dire, eta ja, pasatu dire kuadrilla bat, ez? Bai, badira urte batzu, bai. 2006an hasi nintzen arraultzez sartzen, saltzen, eta proiektua aizelenagotik. Orduan, bai, urte batzu, bai. 10 urtetik goiti, eta hasieran garbi zenuen, ez? Nahi zenuen oiotegi bat egin, arraultzak ekoiztu eta beti ere ekologikoan, ez? Merkatu bat zen oraindikan landu gabe zena eta garbi zen etorkizuna zuk hortik jorratu nahi zenuela, ez? Bai, haunitz arrazoiengatik, ez? Alde batetik inguruarekin bat egiteatik eta gero azkenean egiten nuen hori izan zedila baitare eroslearen dako altzen honena, ez? Ez niretako bakarrik, ez? Eta, autua hori zen, gora goaz, pixkanaka, eran nahi dute konsumoa, bide hori hartzen ari da, eta guk hortan lan egiten du. Zeintzu dire baldintza pixo bat jendeak esan du, ze desberdintasuna dago, arraultz ekologiko baten artean, eta beste bat ekologikoan ekoiztu ez dena. Arautegi bat dago, gehien bat hori bermatzen duena, hori arautzen duena, baina erran dezagun lurra lantzeko modutik hasten dela dena, eta hor ez dira erabili abono kimikoak eta gainerako produkto kimikoak, eta gero abereak zaintzeko eskatzen da berek bizitzeko dituzten doaiak eta behar duten duintasun hori eta zainketa bermatzea, ez? Eta orduan garbi dago animaliak libre egon behar dutela eta kanpora atera behar dutela alden guzietan eta jaia egunero, ez? Gure kasuan den bezala. Paraje zoragarri batean duzu oiategia, eta beti ere, joioak gazti nahiko delikatuak dira, ez? Hor ere, kuidado asko eman behar dira, ez? Nekazaria beti aprendiz, ikasi genuen lehenagoko zarretaik, ez? Eta gehien bat egunero ikasi behar da zerbait, eta gu hortan saiatzen gara, ez? Eta aberekin, esperientziak balio du, eta zuke jartzen duzun dedikazioa denbora, eta gauzak egiteko duzun gogoak zerikusi handia dute. Animalekin azkenean harreman bat sortzen da, animale klase guziekin, eta horregatik izan behar dugu abeltzainak, ez? Aberea zaindu behar ditugu, eta abere horiek zaindu ezkero emaitzak ematen dituzte denborakin, eta azkenean produktuan igartzen da, eta horrek erosle bat sortzen du, zuregan fideltasuna ekartzen duena, eta hori da egunero elikatu behar den harreman bat. Badakigu azkenean arraultza produktu maiz jaten den, konsumitzen den produktu bat dugula, baina badu beste aldetikan ere iraupen edo berme ez du oso luzea ere, ez? Ez da produktu bat, hilabetetan izaten alduzula almazenatua, hor zure kasuan, ekoizle bezala jokatu behar duzu pixka bat, ez? Zenbat arraultza ekoizten ditut nik joiategean, merkatuan ze eskaera dagoen, ezagite urtean zehar sumatzen dire gora berak ere konsumitzaien aldetikan, edo nahiko estabilizatu duzu? Gu hor gaude, Nafarroan ja bagara dozenatik gora, ekoizle txikiak, eta guk ezin dugu ekologikoan ere industrialki ekoizteko bidea hartu du industriak, ekoizleak, eta arautegiak egia da neurri batzu jartzen dituela, baina baita ere ematen du masiboki eta intensiboki produzitzeko, ez? Azkenean oiotogi hauniz jarriz eta horretarako lur eremuak badituenak, eta azkenean ekoizteko posibilitate hori badute. Guk berriz, arraultziaren ezaugarria freskotasuna da, eta produktu freskoa da, inongo transformaziorik gabea, eta gure kalitatearen berme nagusia freskotasun hori da. Orduan,
ekoizle txiki bakarri bermatu dezakegu salmenta zuzenaren bidez edo bide erabiltzen ditugun bideen bidez, arroltze hori alden eta freskoena eta berez alden eta kalidade gorenekoa eta alden eta elikadura onena izango dela, hori guk ekoizle txikiek bermatzen aldugu bakarrik, ez? Eta hori da gure indargunea eta jendia jakin behar du, ez? Ez dagoela hurbileko arroltze bat erostea bezalakorik. Eta hortan txapelduna gara. Eta hori da guk saldu behar duguna, ez? Hori ezin du inork egin. Eta elikagaietan bertakoa erostea eta freskoa balin bada, zure buruari bizi ematea da. Oioen aldetikan, ez dakit, oio batek ekologikoan ze iraupena izaten duen, noiz hasten den pixkot arraultza erruten, ze iraupena izaten du zure oiatiken adibidez oio batek? Bueno, egia da guk ekoizpen denboraldi bat izaten dutela olioak eta etortzen dira gurera etortzen dira 17 astekin, ez, 4 hilabete pastuxek, eta hilabete bat edola pasatzen dute tokira egokitzen, guk ez diegu argia sartzen pixkat beraiek ez ditugu bultzatzen astera, uzten dugu olioa heldutasun sexual horretara aliatzera eta beraiek hasta daitezela ovulatzen, arroltzeak erruten, eta gero ja urte terdi luzez atxikitzen dugu, normalean guk egin dezakegu hori, baina industrialki direnak ezin dute egin arroltzearen oskolaren kalitateak ez die mekanizaziorako aukerarik ematen, ez? Guk eskuz egiten baitugu bilketa eta enbasatze guztia, arroltzearen oskola ahulago badare berdin manipulatzen aldugu eta erabiltzen aldugu. Produktu freskoa, kalitatezkoa eta edozein ere galdetu ezkero zer jango zenuke gustora, asko esaten dute arrautz frijitu bat. Zuen kasuan, arrautze frijitu ekologikoa, gaur egunean nik ikusi izan dut Iruñan bertan, jatetxe honetan ere, beraien kartan, arizkungo dut arimunoko arrautzeakin einiko jagartzen da zuen arrautzen izena. Azkenean, jakin behar da baloratzen, ez? Produktu natural bat, produktu esaten aldugu komikako artean arrunt bat, baduen balorea, ez? Bai, eta gainera ez bakarrikan, ez jatetxe ezagunetan, jatetxe arrontek ere erabiltzen dute, eta erabiltzen balin badute, azkenean gehiago ordaintze horrek ez die suposatzen ere gero bezeroei hauniz gehiago kobratu behar izatea, ez? Eta ekologikoa dela errateak, ja ezaguna, hori dela urte batzuk, igual arrotzago zen, baina orain ezagunago da, eta badu halako onikusi bat, ez? Toki guztietan erranez, zerbait gehiago ordaintzeagatik ekologikoa aukeratzen dut. Urtea dira gai honekin hasi ginela, ekologikoa, konsumitzailea kontzientziatu bartzela, eta orain da momentua lan hori ina dagoela, konsumitzaileak baloratzen du, prest dago diru gehiago ordaintzea kalitate horrengatik, eta produktu freskoa noraino zabaltzen dire dutari imuno arraultzeak, noraino iristen zarete? Betiko bezeroak ditut, hemen bastanen ditudanak, Malderrekan eta Bortzirietan zerbait, eta gero Iruñan. Eta hoxe ni bezalaxe, bertze gainerako ekoizleak, gehienak Iruñera jotzen dugu, hasiera batean ez genekien zenbatetaraino tokia izanen zen, asmentan produktuak abiatzea kostatzen zaio pixka bat, baina behin abiatu ezkero dena eramaten du konsumoak. Garbi daguna da, Nafarro mailan adibidez, Nafarroko populazio handiena, Iruña eta Iruña herriak hartzen duela, eta hori realitate bat da, ezan hau asko daude, eta gehiago erran behar dugu, gainera gu ari gara lanean distribuzio kate handiak edo marka handioiak jenen beharri gabe, gu ari gara dendakin, jatetxekin eta sartu gabe kate handioietan, eta hain zuzen ere lehen aipatzen nitzuen bertze
bertze ekimen industrial horiek azkenean aurkituko dute tokia kate handoiek, direla Mercadona, direla bertzeak, ez? Gure kasuan betiko merkatuak, dendak eta jatetxeak eta hori da gure bezeroa eta lan bat egin behar dugu horrela izan dadin, ez? Herrietan eta hirietan komertzio txikia beharrezkoa da, ezin bertzekoa da, oreka ekonomiko bat eta sozial bat izateko eta guk ekoizle txikiek hor dugu tokia. Horrela xe, Mikel, zuk esan hori jarrai dezazutela urteetan lanean, azkenean, lan bikain egiten duzue, konsumitzailea ere baliatzen da zuen produktuetaz, eta, beste batean, urrengo bisitatxoa ja oiategian eginen dugu, urrengo txango oiategira, eta jarraituko dugu solasean. Mila esker da, ondo izan? Ez da zeren eta nahi duzuen arte. Saioaren azken atal honetan, Nafarroko Gobernuak Elizondon duen nekazaritza eta abeltzantzako bulegora etorri gara, eta gurekin Josu Sarobe albaiterua dugu, eta Josu, badakigu beti ere, zuek zuen lana pixka bat desbardina dela, denetari tokatzen zaizu pixka bat ere bulegoan eta bulegoz kanpo egitea, eta bain buru belarri zabiltzate edo pixka bat hartzaileak argibideak ematen pixka bat diru laguntza jasotzeko nekazal politika baterituaren inguruan, paken inguruan, ardiekin bada saltxa pixka bat, ez? Eta hori ere pixka bat argitzeko momentu egokia dugu, ez? Bai, orain bidali zaiek ganadero guziek eskutiz bat, karta bat, eta karta horretan beti otsaila da azken eguna, otsailaren 28 azken eguna da epea entregatzeko, eta hortan agertu behar da ze zenso duen ganadero bakotxa, ze behiak, behorrak, zerriak eta ardiek. Orduan behorrak eta behiak automatikamente hartuko dira ordenadoreko datutik, eta ardiekin da nahasketa pixkat. Ardien kasuan kontrola zuek ordenagailu bidez ez duzu, ez? Norberakin behar du pixko bat, esan nik hainbesteko buruko puro dut, ez? Bai, behorrak eta behiak badute buru bakotxa badu bere pasaportea eta kontrolatzen da errexago. Ardietan ez da inongi kontrolatzen batez ere mataderora joten diren ardiek edo mendian hiltzen diren ardiek. Orduan, importantea da zenso hau ongi egitea gero subentzioa kobratzeko. Zen, gero subentzioa kobratzeko pagatzen aldire primables ditzen zaiona, emeak abenduaren 30 bi belarritakokin identifikatuta daudenak. Horrek erran nahi du sartzen aldirela, bai, 10 eguneko bildotxa, emia, edo kasi arte bezala 10 urteko ardi bat, dena sartzen aldire. Bino importantea da orain zenso egiteko denborean, nun sartzea batzuk edo bertzeak. Horrek erran nahi du, primablei, subentzioetan pagatuko zaie, edo jaden urtean pagatu zitzaien 12 euro buruko. Hoi, polita denontzat, eta denek nahi dute kobratu dio hori. Bino kondizionea izanen da, emikaintzin, euneko atera animable, primable, eta aizteona errandutena berriz, da emea bi belarritakokin da ona. Bino orain zensuiteko denborean, sartzen aldire hor. Aizte horranduna, edo nahi badugu, 10 eguneko bildoz bat, edo ja egina direna, ja 12 betetik goitikoak. Orduan, izanen da jendea, igual bildotxak sartzen balin baitu, ez dula lortuko bildotzen kopuroi ateratzea edo esne kopuroi ateratzea. Horren ez zaio interesatzen bildotxoiek emeak bezala deklaratzea. Orduan, horiek ez dute deklaratzen eta bakarrikan deklaratzen du primablea bezala produktiboak berez direnak. Gutio kobratuko du, bino aseguratuko du subentziona. Bertze batzuk aldiz, badute igual izaten aldire intensiboago, profesionalago kerteko bezala, eta badute aukera deklaratzeko eme guziek identifikatuta dauna, igual da gaztiak izan ere, zen horiek ateratzen duten esnearekin edo ateratzen txusten bildotxarekin, betetzen txuste administrazionek exigitzen duen minimoa laguntza hori kobratzeko. Orduan salsa desente, ez? Azkenean ez da aski beraien lana, hartzaionak izatea, hartaldea eramatea, baizik eta ja estrategak izan bar direia, ez? Pixka bat ikusi behar da, zuk esan duzuna, ze etekin ateako dioten, eta, pixka bat kalkulok egin, ez? Azkenien ateratzen alzaio kalkulo erresa, ateratzen aldiogu kalkuloa, denak deklaratutaz, edo bildotxoiek, edo antxoiek dekenduta, deklaratuta eta harten eguna.
hola deklatzen malin baituzu, horren bertze bildotxo edo esneatera, eta bertzenat bertze modura, pues bertze, eta haiek aukeratzen dute. Eta gero kontuan hartu behar dire baita ere inspezioneak, ondotik heldu diren inspezioneak. Jendea oinekan badu buruten, igual, adibide bat, pues norbaite baituna 300 ardi, nik pensatzen du, bueno, nik eskatzen dut 200 ardien dako, hola tortzen bazait inspektorea, gero urtean zehar, nahiko izanen dut 200 ardi biltzekin. Gauzak ez dire hola. Historia da, zuk eskatzen duzu, bino gero tortzen delek inspektoreak, horreri berdin zaio zenbat ardi dago eskatu duzu. Horre behiratuko du liburuan zenbat ardituzun apuntatutak, eta ardi horiek izan behar dire bilduko dituzunak inspezionerako, kuadrara. Horrek erran nahi du, pues, pekatu aina handia da azpitik nola gainetik pasatzea. Horrek erran nahi du baita ere, pues, liburua beti kuadratu behar da, beti xuxen eta aldi eraman behar dela, gero inspekzione bat tokatzen balin bada, pues, pasatzeko eta ongi kontrolatzeko. Orduan esaten alda, bueno, administrazioa fiatzen dela ez, azken finean hartzainengan, bere beharrez hartzainak kontabilizatu behar du ongi bere hartaldea, diru laguntza jasotzeko, eta ez badu ongi egiten, bueno, badakigu zer etortzen altzaion ez. Bai, bueno, inspezionea jende aztu bat ere maite, zen, bueno, normal da, bino, behietan eta berretan errexao da, bino arditan liburua kuadratzea ez da inerrexa, eta gainera, pues, normak izan badire, pues, 48 ordu bino leno ezin dela biztu. Orduan tokatzen balin bada uden inspekzione bat, nahi eta nahi ez menditik bildu bara hartaldea. Orduan, pues, behietan eta errexao izaten alda, lo que sea, bino ardietan ertezuna, pues, inspekzion zorrotzak dire, exigitzen dut ere bai eskuz eramaten den liburua hoi agertzea, hoi aldia izatea. Orduan horregatik nire konsejoan izaten da, pues, liburua informatizatuta albezain ongi eramatea, zen azkenien hoi da errexena, eta gero tokatzen bada inspekzionea ordenadoretik paperera pasatzea beti errexago da. Beti ere esan duzu, otsailak 28 arte, dela EPA, bueno, beraien zensori edo hartalderen kopururi deklaratzeko, eta ezakit hemen bertara hurbiltzen dire, Elizondoko zuen bulegora, edo nola egiten dute prozedura hori? Bai, aliatzen zaiek hartaetxera, eta beti, izten erranduna, pues, otsailean entregatu behar dute hemen, edo Donestean, joan zenian, edo Lesakan, eta importantea da, zen beti bada jendea mantxo hitortzen dena, eta ja Iruñatikan errandute ja aski dela, nahiko dela, beti dire pixkat prorroak ematen, eta kontuan hartu behar dute, pues, baita ere zensuntatik hartzen dire referentzia gero laguntzak emateko. Eta berez laguntzak, bueno, beti ongi etorriak, baina hartzantzan dagoenarentzat, pakeen diru laguntza hauek, ongi daude ez? Bai, zen azkenien, pues, azkeneko reforma honekin, hartzaileak hasi hobedenak atera dire zen, mantentu ituzte lehenoko laguntzak, hoi pasatu dire lurretara, eta gero aparte, pues, atera da laguntza hau, joan den hortin izan duziren 12 euro, pentsatzen dut, aurten zorrotzago izatekin laguntza, zen joan aintzineko urtetan eskatzen zen bildotxetan 140, aurten eskatuko da 160. Orduan, ministerioak diru bera gastatzen du, Europa diru bera gastatzen du, bino ardi gutiagondako. Orduan, igual izaten aldela diru gehiago. Orduan, azkenien hartzaien dako, diru polita da bai. Osongi, badakizue hartzaileak zuen hartaldea ongi zenbatu eta hilabetea bukatu baino lehen, bai Elizondoko bulegonetatik edo Donestebeko Joan Senetik pasatu eta egin behar den papele hori ongi egin. Holaxe, Josu, aurrerago ere solasteko ara beste gai batzuen inguruan eta bitartean eskerrak eman da ongi segi. Bai, ale horte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi segi.